zerutik globoak erodiko dira. Globo festa izango dugu, baina globoetako batek sari bat dauka. Gutar batentzat, bueno, beste batekin konpartitzeko, sari bat. Orduan, zato zer dira? Ui! Bautizo eta onda izala. Eta globoak erori bezala, alden moduan, gogoratu batek bakarrik daukala saria, zuek hartu, lertu, eta ea norden saria lortzen duen artista. Bai? Batek bakarrik dauka. Ui! Batean besterik ez dago saria, bai? Zuek ikusi, globo bat hartu eta beste bastar batera joan edo, bueno. Oi, araztio zutzi salto egiten. Baten ez dolan, ez? Hola, zen nerviosa zauden. Bai, hemen jasoko deuneako. Ze ote dago, Aitor, ze ote dago, ze sari, ze premio daukagu. Aitorre baka beria. Hori. Txuletea! Txikia, Bueno, urruti ezabiltz. Ezain etoriko txartxo. Txuleta txikia, Zea, neska. Denentzako badaude, hori bai, espabilatuenak, globo gehiago hartzeko aukera izango du. Zuek ikusi, bat ira hiru globoak etxeko ditu. Venga, globo festa orduan, bat, bi, eta hiru! Hostia, Joseba. Eseri favorez, eseri favorez. Sobre pareja. Zape! Galdera, egon. Galdera. Ez da inorra akabatu. Aito. Jo, eskutan egan. Jesus, 5 milioi ez duen globoan sartuta, Bat, Joseba, zatoz. Camparillo. Ze hemen ya ez da egongo saririk ez. Bueno, gogoratu gutar bat aukeratu berra daukazula, saria konpartitzeko. Irikitzeriko daukazu? Saiatu. Nik badakit txartakoen. Baina zut esango. Oize nervioso, Joseba. Nervioso ez ditu, dazkazalik. Oize nervioso! Horain nik ere zut asmatuko? Ez ditu, dazkazalak. Listo. Terpetxera. Bueno, irikizuk. Elegante, Kampano? Esan ba? Saria, afaria, bi gutarrentzat. Baize, hori guria izan bat. Txulezie! Zer esan dut? Joseba, Astigarragan, Rezola sagardotegian, kontuz kuidau, Gipuzkoako sagardo gehien eskutik, bueno, elkartearen eskutik, bi lagunentzat afaria. Kompleto, enara eta Aitor izan ziren. Ba, egia esan, denakin jungo nintzateke, Aurkezlearekin ere balio du, aurkezlearekin ere balio du. Zurekin ez. Baina, zipirekin jungo naiz. Norekin? Aitorekin. Erikasko zape! Zipirekin. Besarka, ze ondo. Bueno, joango zarete, argazkiak eta bideoak atera, gero guri bidali eta listo, bale? Zorionak, pareja. Eskerrik asko.